pertsonaia bat deskribatu dezakegu buruetatik oinetara modu hertsi batean atal guztiak deskribatuta, handia, txikia, iluna eta. Baina ez da eraginkorra. Egin dezakegu deskribapen fisiko luze bat, ñabardura guztiekin, baina ez horregatik iritsiko da goizago, zuzenago eta efektu gehiagorekin. Bale, orduan egin behar duzuen lehendabiziko gauza da, hartu ezaugarri fisiko nabarienak. Pertsonaiaren arabera, gauza bat izango da deigarriago bestea baino. Vale? Pertsona batek, zera, buru ontzi baten tamainako burua baldin badu, vale? Hori deigarria izango da. Beste batek, turkesa koloreko begiak baldin baditu, edo are gehiago, begi bat turkesa kolorekoa eta bestea gorria gertatzen den bezala, hori deigarria da. Eta gainontzekoa nahiko normala baldin bada, gainontzeko hori ez zaio hainbeste baldin behar, ez aipatu. Orduan, pertsona bat ikusten dugunean, deigarrien egiten zaizkigun ezaugarriak azpimarratu, nabarmendu. Horiek deskribatuta. Baina ez daiteke izan bakarrik ezaugarri fisiko bat, izan daiteke ere keinu bat. Irripar bat. Izan daitezke gauza desberdinak. Ongi. Deskribatzen duzunean, esateaz gainera, erabili daitezke beste trikimailu batzuk, edo teknika batzuk. Eta baina, konparazioa. Baino, adjektiboa, ederragoa, konparazio bat. Edo erabili daiteke beste formula hau. Txisteetarako oso ohikoa dena bide batzen. Hain zen erdela edo kaikua edo txikia edo handia ez zen zera, maiko zuen txistea hain zen kaikua kaikua de chocolate hain zen txikia zer, venga, txiste bat nola? No se me ha inventado algo. Esertzen zela moneda batean eta kolgatzen zizaion los pies. Oso ongi. Esan zazu berriz? Más alto. Formula bat erabilita. Hain zen txikia, ezen ailegatzen oinekin. Que hasta la hierba le tocaba los pies. Oinekin iristen. Lurrera moneda batean esertzen bazen. Pero es un champón. Hori da. Bueno, positibo. Nahi baduzu, zuretzat. Eta nirea. Bueno, vale, egongo dira eskaintza gehiago. Vale. Gauza bat da deskribatzea eta beste gauza bat da erabiltzea truko hauek, ez? Formula hauek. Txistea kontatzeko, hau orduagoa da, bale? Hau, konparazioan egiteko. Baina gatozen urrengo urratxari heltzera. Konta dezakegu alderdi fisikoa, esan dugu, edo keinu bat. Baina eman dezakegu ere informazioa beste zentzumenetatik hartzen duguna. Zentzumenak zeintzuk dira? Olfato? Euskeraz. Usaimena, entzumena, daztamena, ukimena. Eta ikusmena. Bale, deskribatzen dugunean, normalean,
ikusmenaren zentzumena baliatzen dugu. Baina, zer kontatu beharko genuke entzumenarena deskribatu beharko bagenu? Bale, esan ez bere ahotsa nola du. Edo zuzenean, imitatuz bera hitz egiten. Bale? Eta oso garrantzitsua da, idazle honen eta txarren arteko bereizketa. Eta da, ez kontatu zerbait bai, baina aski da gauza gutxi batzurekin. Ez kontatu nola den, baizik eta esan nola den pertsona hori. Eta nola esaten den, nola erakusten den, berak nola aktuatzen duen esan dez eginez. Orduan, osea, atzo erosi duen prakak oso estu dauzkat, eta ipurdiko nazke ematen dit esatea, baina ipurdiko... Ai, pillin, nola dakizu? Nik orain ez dut deskribatu, erakutsi dut, zuzenean, nire hitz egiteko formagatik, zuek ja irudikatu duzue pertsona osoa, ez esan? Bale, hori egiten aritu naiz, saiatu naiz egiten, barkatu. Erakusten, ez kontatzen nolakoa den, erakutsi dut zuzenean nola den, bale? Beste zentsuren batzuk. Esan dugu... Daztamena. Daztamena, bueno, pertsona bat daztamenaren bitartez kontatzea agian zailago da. Norbait okurritzen baldin bazaio, esan bezala. Bai, hori, baina kontatzen ari zara. Bale, jokatu behar da, kontatu eta erakutsirekin, bale? Baina... Limoiaren garratzak erakusten dizu nola efektu bat gertatzen den zure ahosabaian. Bale, hasi zara ja, sumatzen limoiaren garraztasuna. Bale, bueno, zer gehiago? Daztamena esan dugu zailago dela. Esan dugu entzumena, usaimena, bere ondotik pasatzen nintzenean, kaka usaina zerion. Eta jakin banekien etzela puzkerra, bere kolonia mota baizik. Buena mierda, colonia. Mierda! Mierda. Bueno, zergatik ez, zapore eta usain guztietako koloniak daude munduan. Laborategietan egiten dituzten. Nola egun egiten dituzten yogur, naiz zapore guztietako txikleak, berdin kolonia. Bale, laborategietan egiten diren lurrunak dira, lurrinak dira. Bueno, jarri dut adibide batzuek. Adibide horiekin, nahi dut pixko bat irudikatzen nola egingo duzuen deskribapen bat. Utz ditzagun deskribapen launak alde batera, eta eman diezaiogun efekto pixko bat gure hitzek esaten dutenari. Bale? Vale. Ba, eskerrik asko. Dotore, Eso me la tira,